Arratsalde guztioi, ostirala! Zer modu zaudete? Hau da indarra, hau daukaguna gaur. Eta bi kontu esan behar dizkizuegu. Bat. Larun batetik igandera ordu aldatu behar dugula. Egia, eta zer egin behar da? Larun batetik iganderako gauean, goizeko ordubietan, 3 izango dira. Lotako ordua gutxiago? Bai, edo festarako, edo euskalo. Asteburua motago izango da bintzat. Arratsaldeon eta bigarrena laster kukua entzungo dugula, beraz badakizue poltsikoan zerbait eraman, esaerak dio, Xabi, martxoan. Eta ekaenean mutu. Beraz, kukua entzute albiste hona da, eta gaur uemak emango diguna ere, bai. Bai, uemari buruz ere gaur hitzegin behar dugulako. Uemak 100 udalerriren langa gainditu du zehazki, bihartik aurrera 101 izango dira Azpeitiko ekitaldian, ofizial egingo da albistea. Uemako kideak gaur hemen gurekin. Eta ez hoiak bakarrik, travestiak ere bai, apirilaren batean ospatuko da bigarren Zeit festivala, jaialdia beken, bertan izango diren 10 travestietatik 3 izango dira gaur hemen gurekin. Biba Albina Stardust, biba Divina Komedia eta biba Xarma Leone, biba Euskal Travestia. Biba! Hauek dibak dira, ezta? Bai. Diba! Diba zuek, egin marko genuke, ezta? Diba. Eta guzter? Bai. Gu bertxotan, egin marko dugu, ez? Bai. Hasiko naiz ni? Bai. Ni... Imaginatzen duzu bertsolari travesti bat? Bueno. Bertxotan, esan nahi dut. Bai, imaginatzen dut. Oraintxe, behar bada oraintxe. Aterako aldugu gure travestia. Barruan daramagun kolore guztia. Adi Baiona, Bilbo, adi Donostia. Oraintxe hasiko da gure dinastia. Valentina Laparka da nire izena. Ni xabitxi pitxitxi diztiratxuena. Izena eta lumak prest daukagu dena. Gure showa izango da munduko onena. Eta prest daukagu, gaurko showa ere eguraldi arte denok elkarrekin. Diba gu eta diba zue! Uema 100 herriren langa gaindituta biharko eguna mugarria izango da. Arrankudiaga, Arruazu, Donestebe eta Etxebarria sartuta 101 udalerrik osatuko dutelako Uema eta gehiago ulertzen eta ezagutzen ahaleginduko gara gaur. Kontxi Uemako lehendakari ohia da eta berak ederki daki ze lan nekeza den administrazioak euskaraz funtzionatzea. Gurekin da Kontxi Gabantxo. Aupa, Kontxi! Aupa, Kontxi! Bueno, biziko da, hemen dator, Kontxi! Arratsaldeon, Kontxi, ongi etorri! Ekarri. Bueno, Kontxi, 1981an sortu zen Uema, zergatik sortu zen? Bueno, zergatik sortu zen. Bueno, hasierarik baegoan hor movimiento Euskal Herria euskera zetor movimiento bat, eta 1981an sortu zen Uema. Metxi dale zien horre parte zienak, eta ordutik hasitze saiatu gara euskeraz bizi gure dugula adierazten. Euskeraz bizi, euskeraz maitatu, euskeraz jolastu, eta administrazioen euskeraz egin. Ordura arte esan bat ere erraza administrazioen euskera egitea. Eta hori zen helburuetariko bat. Udalai lagundu, testuek itzuli, prestatu, egokitzu, euskera errez baten administrazioe funtzionaten hasti. Baize, hasieraietan edo garaiaietan erteraz informazio asko iristen zen udaletxeetara? Bai. Administrazioa bai berton, eta kanpotik etozena bai. Hau da, estaduegaz lotura daukazune, korreoz eta olakoetatik erderaz etorten ziren.
eta hori erronka bat zan guretzat. Orduen hasi ginen esaten, hartu, itzuli, eta euskeraz bialtzen dugun zueneko erantzungo zertzuen. Dolan hasi ginen, hasierak ez zien errazak. Administrazio batera datorren dokumento bat, ez tozule onartzen euskeraz ez dagolako on, euskeraz benai dozulata itzultzen zendun. Eta orduen, apurtzue gogorra itzen zen, batez be idazkariz egit, hori aprobe gogorra egiten izan jake. Baina hori izan gure lelo bat. Eta gaur egunien, pentsatzen dugu danok, betirik egondala euskera administrazioen, baina hori ez da egia. Zuk uste duzu gai izan garela azken urteotan euskara administrazioko lan hizkuntza bihurtzeko? Gure udaletan bai, kostatuta, bai. Baina horretarako politikoki horren helburuoki behar dozu. Bestela errez, jauzi zeintzekez, elebi izatera. Elebi egiten danien, hizkuntza bietan idazten zuneko eta ekoizten dozuneko, ez da erreza, euskerak gaientzia. Alderantziz, erderak irabazten du. Kontxi, zu hainbat urtez izan zara, UEMako lehendakari, 1989-tik 2003 eta 2007-tik 2009-ra. Ze lortu zen urte haietan? Bueno, urte haietako erronkak handiak ziren, eta lehen esan dudan moduen, testurik ez egoan, eta testuek ekoiztu egiten gendu zen. Udalai laguntzen euskera planak egiten, ezien egiten, eta ordura arte. Hizkuntzeskak izunek, udal bakotsak eukan euskera plan horretan, hizkuntzeskoak izunek, espaldiotan hor daukagu zen bronka guztiek hizkuntzeskoak izunek direla eta ez. Eta orduen, hori pizkanaka lan egitea esan. Batetik bestera zer lortu gendun, pauso txikitzuek emoten, ez da? Dorain behituten zoatzera eta dinezu, bai. Garaiaretan gure gendune lortu dugu. Edo hori uste dut, behintzat. Eta zeintzu ziren pauso txiki horiek gaur egun behar bada naturalizatu egin ditugunak, baina orduan, zeintzu? Bueno, hor dako zuz. Hasi, mediko euskaldunek, herri txikiek, gehizenak sasoiaretan udal txikia ziren. Bermiosan handien atariko bat. Eta herrizetan, 180 gora euskaldunek, euskeraz bizi izan jentea, eta pediatra erdaldunek, umiek ezek izan erderarik. Orduen, osakidetzagaz, hainbat batzar egiten gendun, euskera planak martxan ipini behar direla, herri txiki eta mediko euskaldune behar dugu zala, eta gaur eguni mediko euskaldune espadago eskatzeko presgauz. Bai garaiarek ezien bape ona, da beti esaten euskun. Da zer nahi duzu, mediko euskaldune edo mediko ona. Mediko euskaldune pe ona dauz. Eta guk hori zen nahi dugu, mediko euskaldune eta ona. Beste erronketako bat, etorkinek euskalduntzearena izan zen. Bai. Helburuetariko bat zan udalera heltzen zireneko, UEMako udalan bertan, lehenengo eta behin, erroldatzera etortzen zireneko, eskaintzie bat umeak gure herria adibidez eta gure UEMako udal gehienak, euskaldunak ereduen egozanez, umeek euskeraz alfabetatzen hastien. Gurasoentzak euskerazko eskolak motea. Beharre bien testuek, ataragendun iztegi txikitzuek ere, euskera, erdera eta euren jatorriko hizkuntzan, olako txikitzuek egunaro behar zituen berbatzuek bertan jarritze, oitzu deitze zan, ez da? Eta non bizi diren kontuen harturik, herriratu deitze zan. Kontxi, UEMako sorreraz, hasierataz ari gara, eta hasiera haiek ezin dira ulertu Iñaki Arregiren lana ezagutu gabe. Nortzen Iñaki, zer egin zuen Iñakik? Iñaki zan UEMako ardatz nagusi zen. Berak, ni beti izaten dut, gizon euskaldune, zintzue, langile eta askatasun zalie.
Orduen, mundu guztiagaz lan egiteko beti egoten zan prest. Sarritan, berak esaten eban, neure tailetotik jauziarren harriak, nik lan egin behar dut, gure askatasunen alde eta gure euskerie aurrera ataratzeko. Eta bera, momentun nik esango neuke, beran bizi izan den garai horretan, euskeraren ardaz nagusia izen dela. Segi. Ez, horre, batez be, iparraldien bertan be, guk lan asko egin gendun Iñakin Garaizen. Iparraldien, sasoiaretan, esaten eutxien, ezin dela ez eskondu, ez dokumentorik euskeraz jarri, ez olakorik euskeraz egin, orduen iparraldeko abogatu talde bategaz, txosten bat egin gendun, eurek ikertu ebien, eta demostratu zen, baietz, egin leitekela. Orduen hori zabaldu gendun, iparraldeko herriko etxietan, hemendik uematik teknikari bat guk lagunduten gendun han lan egin deien, eta uema egunebe espeletan egin gendun. Gure dotezan, ez egoan beste aukerari, gure helburuetariko bazan mankomunidadie lurralde guztize, Euskal Herri guztize harrapatzie, hau da, Naparra, EAE eta Iparraldi. Baina garaiaretan esaten euskuen inondik eta inora ezin zala mankomunidade dano bat ginena egin eta hor gelditzu zen. Hasieraietan 19 herrik sinatu zuten. Bai. Sinatu beharrekoa, bihar 100 bat herri elkartuko zarete. Zer esan nahi du horrek zuretzat? Gure sasoien 60 zien, helburue, 60 da heltzia. Eta orain 100 bat izango gara bihar, horrek benetan postekue da. Naiz eta nik esango neuke lurgune hori dinoguna euskeraz bizi garala, ez dakitzela egia dan. Gerota euskaldun gehiago dago, euskera dakiena, bai erabilera gerota murritzago edala. Eta hori gure udaletan nabarbentzen da. Eta batez benirerrikuen bermion hori asko nabaritzuten. Eta kezka hoiei buruz ere jarraituko dugu hizketan aurretik gure bide laguna, agurtuko dugu Kontxi zure baimenarekin. Asier Maia, arratsaldeon, zure ustez, zertan lagundu dezake UEMA bezalako ekimen batek? Arratsaldeon. Pues nik uste, lehenengo eta behin kontzientzia sortzen lagundu behar dula, ez? Kontzientzia sortzen inguruan, udalerri hoien inguruan dauden beste udalerrietan, ez? Ni iria hundia atean, hundia, ez da oso hundia, baina iria hundia batean bizigea, eta hemen, zoritxarrez, kontzientzia hori ez dago. Ez dago kontzientzia euskerak behar gaituela eta euskera behar dugula. Ez dago kontzientzia hori, eta orduan oso zaila da, adibidez, Gasteizko udalan zinezkoa litzateke, izugarrizko kontrako jarrerak jasoko genituzke, halako proposamen baten aurrean, ez? Atzo bertan, entzun nuen Rozalenek egin dituen adierazpen batzuk euskeraren inguruan, ez? Esanez, ez dula ulertzen, Albacetekoa bera, ez dula ulertzen nola egon liteken halako kontrako jarrera, halako altxorra ez babesteko joera, hain hizkuntza polita, aintzinagoa, eta bere ondare kulturalaren kontra egin daitekelako horren kontra eginez, ez? Zoritxarrez nik uste, kontzientzia hori sortu beharra daukagula, oraindikan ere, eta Bermeon gertatzen baldin bada, ze esanik ez, ala Gasteiz bezalako hiri batean, ez? Beraz, kontzientzia sortze horren alde, eta pixkanaka, bideari ekinez egiten da bidea, eta pausuak pausu, 60 zian, 9 zian, 60, 21 bat, eta, espero dezagun, hemendikan aurrera, gero eta gehiago gehituko ditugula ekimen honi. Mila esker, Asier, berehala izango gara berriz ere zurekin, eta Kontxi beste lagun bat jarriko dizugu ondoan, eta kezka hoiei buruz ere hitz egingo dugu. UEMak lorpen handiak izan dituelako urte hauetan, baita zailtasunak eta aurrera begirako kezka horiek ere, horiek aztertzeko gurekin da UEMaren lehendakaria, Iraitz Lazkano. Kaixo, Iraitz.
Arratsaldeon, Iraitz, ongi etorri. Iraitz, lehenik eta behin, aztertuko dugu nola eman bi udalerri mota bereiz dituzuen, arnasguneak eta udalerri euskaldunak. Zer dira arnasguneak? Bueno, arnasgunea dira euskara bizi-bizirik edo ez, puri-purian arau soziala diren udalerria, diren eremuak. Orokorrean ezagutze ehuneko 80tik gorakoa duten udalerriak izaten dira, eta erabilera dagokionez ere, erabilera oso altua izaten dutenak, ez? Eta, gure ustez dira, bereziki zaindu eta babestu behar diren eremuak, edo zein hizkuntzak derrigorrezkoa daukalako hegemonikoa dan ingurune bat, lurgune bat izatea. Eta udalerri euskaldunak? Udalerri euskaldun konsideratzen ditugu, arnasgune izatera iristen destienak, ez? Adibidez, UEMako kide izateko beharrezkoa da euskararen indizea ehuneko 70tik gorako izatea, eta, hoiek konsideratuko ditugu udalerri euskalduna dienak, ez? Arnasguneak ez dienak, baina euskaldun kontsidera ditzazkegun udalerriak. Iraitz, hemen dago zuen kezka, datu hause atera dugu UEMaren abenduko aldizkaritik, udalerri euskaldunenetan atzeraka ari da euskararen erabilera eta galera da nabarmena arnasguneetan. Hor, ikusten duguna, talen kontxiki alaxe aipatu du, udalerri bereziki euskaldunenetan, euskara arau soziala, baina arte arau soziala izan den eremuetan, poliki-poliki erabileran atzera egiten ari garela. Hor, garbi ikusi dugu azken urteetan, hainbat aldaketa izan direla, aldaketa sozial orokorrak, edo baita herri konkretuan egon diren, aldaketak hirigintzari edo proiekturi dagokienen. Eta ikusten dugu bereziki, ez dakit ez, hauskorrak edo bereziki sensibleak diren eremuak direla arnasguneak, eta horregatik ikusten dugu bereziki zaindu, babestu eta garatu beharrakoa direla, eta baita legez zaindu eta babestu beharrakoak ere. Azken urteotan behar bada inertzia asko aldatu egin dira? Nik uste dut orokorren gizarte asko aldatu dela, ez? Globalizazioaren mundu hontan, kontsumo ohiturak asko aldatu dira, internetaren balpatekotasun hori asko aldatu da, pertsona arteko komunikazio tresnak aldatu dira, sare sozialen erabilera masiboak ere nik uste dut, hizkuntzan erabilera aldaketan nabarmena eragin duela, eta horri aurre egiteko tresnak ezinbesteko ditugula. Iraitz, esan duzu hauskorrak direla bereziki agian, uste genuena baino hauskorragoak dira arnasguneak? Dudari gabe, nik uste dut azkenengo urte askotan buruan eduki duguna dela, udalerri euskaldunetan berez arazorik ez zegoela bezala, dana eginda dagoela, eta hori ez, igual udaletxe barrura begirako lanak inditula asko, garai baten udaletxeak baldin bazien euskalduntzeko eremuak eta herriak, euskaldunak zirenak, poliki-poliki alderantzizkatzen ez otegarenari, eta udalak gaur egun euskaraz funtzionatzen duela, eta herriak gero eta gutxiago, ez? Eta hortik, kezka hortatik abiatzen ginen bai. Eta nola eragin, erabileran, ze behar bada errazagoa da ezagutzan eragitea horretan ari gara, baina erabilera da hemen arazoa sortzen duena, ez da? Ez dakit hitza errezagoa dan, bintzat badakit esaten asmatzen dugula, ezagutzen asmatzen dugula, hezkuntzaren bitartez edo alfabetatzaren bitartez, edo poliki-poliki, gero eta euskaldun kopuru altuago dagoela jakin badakigu, datuek ere alaxe erakusten dute, baina hori erabilerak bereziki kezkatzen gaitu, ez talako hasi, ezagutza hasi den beste, ehunekotan, eta horrek zerbait esan nahi du, jendeak ezagutza badauka, baina erabili ez du egiten. Zergatik, hor arrazoietako bat izan daiteke gaitasun relatiboarena, beste hizkuntza batzutan erresago moldatzearena eta bigarren hizkuntza euskara izatearena, hainbat arrazoi, etxeko hizkuntza ere gero eta gutxiago da euskara, beste hizkuntza batzu toki hartzen ari dira, etxetik kanpo ikasitako hizkuntza ere bada, hor faktore pila bat daude azkenean, eta horietan eragitea zailagoa da, edo orain arte behintzat ez dugu hainbeste asmatu, eta giltzarria hori izango da, hor benetan asmatu, dauzkagun ertz guztiek ondo ikutu eta erabilera bultzatzea. Erabilerari buruz hitz egiten ari garenean, askotan gazteak hartzen ditugu jo puntuan, baina kontua ez da gaztei errua botatzea ez da. Ez, hemen erredunak bilatzen ibiltzean ikuste gure buruari harrika egitea dela, ez? Garbi dagona da, eta oin dela urte terdi inguru egin genuen azterketa oso sakon bat, gure udalerrietako, eta UEMako udalerrietako gazteen pantailetako kontsumoaren inguruan, sare sozialak, seriak eta bar, eta nabarmena zen,
emaitza, ez? Euskeraz baino, beste hizkuntza batzutan gehiago kontsumitze ziren, adintarte batzutan gaztelera estan beste erdera batzuetan ere, euskaraz baino serie gehiago ikusten dira, da, ingelesez edo beste erdera batzuetan serie gehiago ikusten da euskaraz baino. Datu horiek oso adierazgarria dira, baina kontu ez da gazte horiek aukeratzeko bidea badaukatela, ez? Eta aukeratzen dutela euskaraz kontsumitu gabe beste hizkuntza baten kontsumitza baizik, eta ez dagoela produkzio nahikorik euskaraz, edo ez dela nahikoa indar egiten modan dagoen edo kontsumigarri izan daiteken serie bat euskaratzeko. Inkesta soziolinguistikoaren arabera, udal zerbitzuetan 27% aritzen da euskaraz. Nahikoa da? Ez, nahikoa, niri katetezko nahikoa ez da sekula izango, ez? Hor garbi dagona urrats asko eta sendoak eman direla orokorrean, eta eremu formalean euskerak poliki-poliki bere toki egin duela. Datu hori ez da udalerri euskaldunetakoa, baizik eta oker espanago Euskal Autonomia Erkidegoko orokorra da, eta horrek erakusten duena hori, jendeak gero eta gaitasun gehiago duela administrazioari euskeraz zuzentzeko eta exigitzeko, ez? Baina hori, pixka zalantza lehen aipatu dugun kontu berarekin, ez? Eremu formal hori poliki-poliki bagoaz geure ganatzen, baina gero kaleko erabilera edo euskaldunen ahalduntzean urratsak ematea falta zaigu. Hitz egin dezagun lorpenez ere, esate baterako Nafarroako gobernuarekin lortutako akordioaz. Zertan datza? Beste administrazio batzukin ere akordio zabala dauzka UEMak, Eusko Jaurlaritzarekin izateko, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, Bizkaiko Foru Aldundiarekin, eta azkena sinatu dugun Nafarroako gobernuarekin, Euskara Bidearekin. Ez du izan nahi elkarlana oinazten danik, baizik eta, lau bost urte bintzate badira elkarlanari garela, arnasa gara kanpaina martxan jartzen edo bestelago kanpainak egiten, eta hori lehenengo aldiz, diruz ere Nafarroako gobernuak lagunduko du UEMa, Nafarroako UEMako kide dien herriei zerbitzua eman alizateko, ez? Eta horrek, emango digu baliabide gehiago, tresna gehiago, UEMako kide dien Nafarroako herriei gure zerbitzuak eman alizateko. Eta biharkoa egun handia da, ezta, Iraitz? Bihar ofizial egingo duzue, 101 herrik osatzen dutela UEMa. Biharko egun handia baino gehiago izango da, ez? Guretzako nik uste ez dakit inflexio puntu bat edo izango da. Eta egizan da, legealdi ez ziren jarri genuen helburutako bat bintzat, beteko dugu udalerrien langa hori gainditzarekin. Azpimarratu nahiko nuke gainera hori, ez? Udalerri oso ezberdinak sartuko direla, alderdi politiko ezberdinak gobernatutakoak, eta hori ere neurri baten UEMaren sendotasunaren isla ere badela, ez? Lau herri horiek, ez da zuzentzeagatik, baina Arrankudiaga aipatu duzu, Arrankudiaga Zoilo, bestela akatuko naute. Oso ongi. Da horietako bat. Garrantzitsua dira gauzeak, Eta hori ez, 101 udalerri izatera iritsiko gara, eta egun handi izango da benetan biharkoa. 101 kide horietako bati izango diogu orain etortzeko zuen ondora. Zelai Legorretako alkatea da, Legorreta 1500 herritar dituen herri txiki bada, eta Gipuzkoako udalerri euskalduna, noski, eta UEMaren kidea. Gurekin da alkatea, Zelai Anbe Navarro. Kaixo, Zelai. Kaixo. Arratsaldeon, ongi etorri Zelai. Iraitzek aipatu bizkigu ez da bi kontzeptuak, arnasgunearena eta udalerri euskaldunarena. Legorretan non kokatzen da? Legorreta udalerri euskalduna da. Horrek esan nahi du, 170ko gutxiengo hori betetzen duela, ez da? Hori da, gaur egun 177an gaude. Indize hori gaindituta UEMan lanean. Erabilerari buruz aritu gara hizketan, zer moduz erabilera Legorretan? Nire kideek aipatu duten bezala, erabilera ez doa aurrera, toki askotan atzeraka ere bai, eta Legorreta kasu honetan ere ez da salbuespena, eta horretan gabiltza lanean. UEMarekin batera, udal barruan ez ezik, herrira begira ere lan egiten dugu, eta guretzat gaur egun horixe da erronka nagusia. Eta horretan gabiltza hiztunak ahalduntzen, erabilera aukerak sortzen, eta nik uste dut kontziente izan behar dugula gure kasuan gauza batekin, hain zuzen udalerri euskaldunotan eta arnasguneetan daukagu aukera handiagoa euskaraz bizitzeko, herritar gehienak euskaldunak direlako, eta hori guk aukera gisa bai, baina ardura gisa ere ikusten dugu.
eta ikuspegi horrekin gabiltza lanean UEMarekin. Eta adibidez, Legorreta bezalako herri bati, zertan laguntzen dio UEMak? UEMa guretzat zerbitzu emaile bat bada, baina ez da hori bakarrik. Eragiletza lan handia egiten du, diskurtso bat dauka, lan egiteko modu bat, eta bide horretan bide lagun dugu, erakusten digu ardura badugula eta aukera ere badugula hizkuntza politikan aurrera pausoak emateko, eta lan horretan laguntzen digu, eta batipat esan bezala eragiletza lan hori azpimarratuko nukenik. Noiz sartu zen Legorreta UEMan? 2016 urtean sartu ginen, Leitzan egintzen batzar nagusian, oso gogoan dut egunura. Eta sumatu duzue aurrera pausorik, geroztik ona? Bai, udalbarruan esaterako 2016 hartan elebietan funtzionatzen genuen, eta gaur-gaurkoz euskaraz normal aritzen gara. Saiatzen gara alden guztia euskaraz sortzen, eta nik uste hori oso garrantzitsua dela. Eta zein izaten da herritarren erantzuna? Herritarrek sentitzen dute premia bat, hobetu nahi eta behar bat ere bai, eta sentitzen dute orain ez garela ari geure kaxa alduguna egiten, baizik gaudela sare baten barruan, marko bat eskaintzen digula, eta azken batean gero eta arloz arlo gero eta baliabide gehiago dauzkagula elkarrekin aurrera pausoak emateko. Eta zuek, Zaldibian martxan dagoen proiektu bat martxan jartzen ari zarete zuen herrian, ezta? Antzeko zerbait kulturartekotasunarekin lotura duena. Azalduko diguzu nola ari zareten lanean? Bai, hain justu hori erronka berrietako bat da, UEMa eman komunitatean, izan ere erronka berriak sortu ahala, lan ildoak ere aldatu egiten ditugu, eta proiektu hau Zaldibian abian jarritako proiektu bada, 2021 ekin zioten kulturartekotasuna lantzeko, eta helburua izan zen, jakinik migrazio tasa handia dugula herriotan, Zaldibiaren kasuan 14%koa da, helburua zen hiztun ikasle hauek euskaraz heztea, eta eraberean familia hauek egoki hartatzea, eta nolabait esateko hizkuntza komunitate kohesionatu bat sortzea. Eta Zaldiaren kasuan lortu da herritarren arteko harremanak aldatzea eta hizkuntza ohiturak aldatzea ere bai. Eta ikusita proiektu aitzindari honek ze emaitza eman ditun, herriz herri hasiko gara lanean, arlo honetan, eta gure kasuan Legorretan irailetik aurrera hasiko gara lanean. Oraintxe ari gara aurkezpenak egiten, abiatze edo berotze lanetan, eta irailean hasiko gara proiektuarekin. Eremu formalean alegina handia egiten da, baina zuretzat eremu ez formalean egiten den lanak garrantzia handia dauka. Bai, eta nik uste erabileran eragiteko gakoa ere badela hori. Hezkuntza aipatu dugu, hezkuntzan esaterako lan handiari gara egiten ikastetxearekin batera, baina hori hankamotz geratuko litzateke ez palitz hezkuntza ez formalean eragingo. Eta azken urteotan esate baterako lanean ari gara udalekuetako begiraleak formatzen, beraiek ere ikus dezaten zenolako eragiteko gaitasuna izan dezaten, eta askotan ez gara kontziente non bizi garen eta ze aukera dauzkagun, herritar guztiok nor bere esparruan eragiteko. Eta horretan ari gara, Legorretako kasuan udalekuetako begiraleekin egin dugu, beste herri batzuetan eskola kiroleko entrenatzaileekin egin dute, ari gara oroar mankomunitateko udaletan, oroar hezkuntza ez formalean lanean ari diren kide guztiekin. Iraiz bihar ekitaldia handia daukazu ospatzeko. Astelehenetik aurrera zein dira UEMaren etorkizun hurbileko helburuak? Etorkizun hurbileko helburuak, esan duguna ez, bereziki eragitea erabileran, hortarako herritarren ahalduntzea eta kontzientziazioa ezinbestekoak izango dira. UEMan lan lerro nagusiak horiek izango dira, hezkuntzan eragitea, kulturartekotasunean eragitea, eta poliki-poliki bideak urratzen jarraitzea, oin arte egin dugun bezala, udalerrien sare hau osatzen jarraitzeko, eta denon artean indar pixka gehitxoago egiteko euskara bizi berritzeko lan hontan.
Asier Maia berriz ere Gasteizeragoaz, bada Araban Uemanden herri bat, Aramaio, da bera, Aramaio da udalerri bakarra, zu Gasteizkoa zara esan bezala, nola ikusten duzuzuk Gasteizen euskararen egoera? Bueno, ezkorregia enukena izango, ez, baina guztiok aipatu duten moduan, bai, jakitun gehiago daukagu, euskaldun ulertzeko, euskaraz ulertzeko gehiago daukagu, baina erabilera atzeaka doa. Eta zoritxarrez ere, erakundeetan ere, ez da bermatuta. Hau da, harrera zerbitzuetan, Araban, nik nire esperientziagatikan hitz egiten dut. Harrera zerbitzuetan telefonoan bai topa dezakezula pertsona euskalduna, baina sakonduna izan eskero zure arazoan, hor ja, muga itzelak etortzen dira, eta beste hizkuntza da nagusi, ez? Gaztelea da nagusi, erabat, orduan, bada kontzientzia lana eta bada lana, ez? Eta gero nik uste kezkagarria da, gero eta kontrako jende gehiago daukagu hemen, osea, ez da bakarrik alde ez izan kontra ere, ez? Eta lotxagabe edo lotxagarri edo ez dakit nola esan ere aritzen direnak euskararen kontra eta euskararen erabileraren kontra. Orduan, bueno, borroka latza daukagu, baina ekingo diogu, ez diogu utziko lan egiteari. Asier Maia, eskerrik asko mezu politxo horrekin agurtuko zaitugu. Asteburu ona pasata asko gozatu eta euskaraz, Bueno, irukote, kontxira itzelai, plazara handi bat izan da zuekin hitz egite, azkar pasada denbora. Ezagutu dugu Uema pixka gehiago, eta familia hunditzen joan dadila bihartik aurrera, nahi duzun arte, besarka hundi bat denontzat. Eskerrik asko. Mila esker. Eta Errenteriatik Donostiara 8.000 lagunez osatutako gizakatea osatuko dute, Euskara Batua omentzeko. Horer eta ikastolak sustatutako ekimen honetara, Gontzal Dorronsoro bidali dugu. Haupai! Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezuzuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespat nire nahi ala baizik, etxean kalean. Itziar, gaur Batasunaren bidean ekimeneko lehenengo edizioa ospatuko duzue, nondik jaio zen ideia hau? Ideia Horerte ikastolan sortu zen, aurten kilometroak antolatzeko ardura dugu, eta gure ardatzetako bi dira euskara eta euskal kultura, eta eskertza, eta iruditu zitzaigun, Euskara Batuaren sortzaileek egin zuten ekarpena aitortzea, eta hortatik atera zen ideia, eta gaur gauzatuko dugu. Errenteriatik Donostiara arte, gizakate erraldoi bat sortuko duzue, zenbat pertsona egongo dira bertan? 7.000 eta piko, ia 8.000, Euskal Herriko ikastoletatik etorritakoak, lurralde guztietatik, erakundetako ordezkariak ere, hemen bertan egongo dira, eta gero, tartian, nahi duen herritar oro ere, sar daiteke. Lanean lagun artean, mendira joatean. Zergaitik animatu behar dira gazteak bebai parte hartzera? Etorkizuna direlako, eta nire ustez haiek direlako gako importanteena. Gizakate hau zergaitik egin da, badakizue? Euskara batik. Euskara Batuaren gatik 100 urte betetzen ditulako. Erantzunana! Nora arte heltzen da gizakate hau? Brasilia, Madrid, New York, Bayon, Parisera, ez, Donosti. Oso ondo! Zu dotore etorri zara, ezta? Antijoekaz. Bai, dotore. Beti nago dotore. Eta gaurko plana zein da, Juan? Euskara bultzatu. Eta nahi badugu euskara bultzatu, euskara itxegin behar dugu. Zubizarretik dator mareago. Nondik etorri zari ezuok? Ondarrutik. Ibialderako zaba falta da, neskak? Bilero. Zuek badakizue turrun hotxaren abestie? Abestuko zua portzu bet? Eskutik hartu eta ez da jaziko zubixe. Geula enten da benedixe. Eskutik hartu eta ez da jaziko zubixe. Gontzal Dorronsoro, eskerrik asko, ze polita jendea, horrelako ekimenetan parte hartzen ikustea, ostirala pixka bat alaitu dugu horrek. Eta ostirala gehiago alaitzeko, hemen kolorea eta brilli-brillea. Biba Albina Estar!
Arratsaldeon, ongi etorri. Zer moduz, Albina? Oso ongitazue. Ondo. Bueno, haze lanak, hartu dituzun hilapaindegian, Gario, ni beti lan Oso ona. Albina, gaur beti bezain koloretsu etorri zara, eta gaur gainera azalaren koloreari buruz hitz egin behar dugu, ezta? Bueno, ez bakarrik azalaren koloreari buruz, ze azkenan arrazakeria beste faktore askorengatik ere eman daiteke. Zuk uste duzu orokorrean aniztasuna onartzeko arazoak ditugula? Nik esango nuke argi eta garbi, baietz. Gizartean oraindik ere arazo handiak daude aniztasuna onartzearekin. Eta zergatik uste duzu gertatzen dela hori? Bueno, azkenean privilegio kontu bat dela uste dut nik, ez? Azkenean gizartean pertsona talde batek privilegio gehiago baditu, privilegioek ez ditu galdu nahi, baina bueno, berez ez ditu galduko, gulortu nahi duguna da, guztiok privilegio edo eskubide berdinak izatea, ez? Baina bueno, sartzen dira ja beste kontu batzuk. Bai, Albina, aste honetan arrazismoa eta xenofobiaren aurkako nazioarteko eguna izan da, zuk horren inguruan bideo batzuk prestatu dituzu. Norekin egon zara? Pertsona zoragarri batzuekin egin nuen hitzordua, Leo, Julene eta Jan ekin egin nuen, eta elkarrizketa super polita izan genuen. Ikusiko dugu? Noski. Venga, ikusiko dugu lehenengo bideoa. Ni Jan naiz, eta ezakit 25 urte ditut. Ni Jan naiz, 23 urte ditut. Ni naiz Julene, ditut 20 urte eta naiz gaitzekoa, eta bueno. Pasaden asteartean, arrazakeriaren aurkako nazioarteko eguna izan zen, zuentzat nolakoa da eguna, garrantzitsua da? Nik uste azkenean gu geu garela subjektu bat zapalduak, eta zapalduak izateaz aparte izkutuan edo ibiltzen garen. Orduan nik uste badela garrantzitsua, eta nik uste hori, egun horri eman basaiola behar beste garrantzia. Baina arrazakeriaren kontua, como que dirudi gure kontua dela, eta ez gizartearen parte. Egun horrelako egun batean gugan fokoa jarri beharrean, bakoitzak jarri behar ditu zalantzak bere privilegioak, jarri behar du zalantzan bere identitatea, ez? Zergatik existitzen den horrelako egun bat, eta nik zelako eragina daukadan gizartean egun horretan edo orokorrean egunerokotasunean. Eta zuen ustez Euskal Herriko gizartean arrazakeria ikusten dugu orain? Bai, ez azkenean ez da kasu isolatu bat. Gizartea bera edo sistema bera rasista bada, evidentemente birprusituko diren jarrerak izango dira rasistak, eta orduan jendea izango da rasista. Eta askotan hori normalizatu egiten da gizartean, eta ez da ezer egiten edo ez da... Eta gainera imaginatzen dut, jende askok esaten dula, ez? Edo, bueno, nik entzun dut, jende askok esaten dula, ni ez da rasista, ez? Eta hori ala da, pertsonak ez gara rasista. Eski, inorrez da liberatzen, Eta horrekin dirudi, esaten dugula, bueno, ni ez naiz rasista, eta gero ez da horren atzean inolako lanketarik egiten, no? Ja, ez como, bueno, honekin ezin diazu ezer esan, edo ezin diazu interpelatu, baina ez dut landuko nire txuritasuna. Askotan da, ni ez naiz rasista, ni lagun beltz bat daukat, edo lagun txinatar bat daukat, eta listo. Eta hor bukatzen da. Eta Euskal Herriko egorara itzulita, instituzioek, medioek, hezkuntzak eta behar beste lan egiten dutela honekin bukatzeko? Egia da, instituzioak, programa asko daudela razializatuak laguntzeko, baino oraindikan bide oso luze bat dago. Hori feminismoan bezala, no? Como que emakumeak egin behar diotela lanketa gizonei, ez como, venga. Ez da, ez que zuek azizareta arrazakiarekin, eta askotan nahi galetzen digute, nola amaitu dezakegu ez dakit, pentsatu, nik uste ez dela nahi. Jarri behar dugu dena zalantzan, jarri behar dugu sistema zalantzan, jarri behar dugu instituzioak zalantzan, jarri behar dugu dena zalantzan. Ez badugu zalantzan jartzen ezer, ezin dugu lanketarik egin, edo bintzat emankorra izango den lanketa bat ezin dugu egin. Orduan, nik uste hori instituzioek bermean jartzen behar dituzte dela apur bat tapadera. Eta baita instituzioetatik ere, edao jendea, arrazakeriara eta kolonitatea hitz egiten gu gabe. Eta gu daramatzagu pilo bat urte hau esaten nahi oiukatzen, baina ez da gauza bera, guk esatealako gauzak zenolako deserostasun sortu alditugun, edo gizon zuri batek horrekin zer esan dezakeen, edo zer nolako oihartzuna izango duen. Hori, batez lotzen dut, agian erreferente faltekin. Ez da ez daudela, erreferente horiei esaie bizibilizazio hori ematen. Ahotsak 11.000 daude, baina ikuste espazioak eta aukerak bai eskini behar direla, eta ez bakarrik egun konkretuetan. Urtean zehar bai existitzen gara, egunerokotasunean arrazakeria ematen da.
gauzak argi eta garbi, erreferenteak aipatzen zituzten, ez da, beraiek ere badira erreferente, eta ze garrantzitsua beraiei ahotsa ematea kasu honetan, Hori da, eta entzun behar dugu beren errealitatea, beren ahotsetatik. Eta noski beti nahi dutenean. Esan duten bezala beti exigitzen zaie ez, aktivismoa egin barduzu, edo mezu, edo, bakoitzak nahi duena ere egin barko du, ez? Eta guk ere gure lanketa propioa ere egin barko dugu. Albina, orduan, Euskal Herrian gizarte arrazista batean bizi gara? Nik esan nuke gizarte guztiak direla arrazistak eta Euskal Herrikoa ere bai. Ez gara salbuespen bat. Ez gara salbuespen bat. Beraz, ezaugarri desberdinak dituzten pertsonak estigmatizatzen ditugu? Oraindik bai, noski bai. Hortan ari gara borrokan, etengabe. Bai arrazakeriaren aurka, bai sexu askapenaren alde, eta borrokan beti egon gara. Jarraitu ezagun hitz egiten, beste bideo bat ere ekarri guztu. Bai, bigarren bideo honetan osartu dugu hezkuntzari buruz eta etorkizunari buruz. Ikusiko dugu? Bai. Venga, ikusiko dugu bigarren bideoa. Eta hezkuntzan adibidez ere nabaritu duzu aldaketarik egon dela edo? Bueno, nik ikasten dut magisteritza eta harritu ninduen eskola publikoetan ematen den segregazio hori, ez? Nik esango nuke nire haurtzora izan dela bastante zoriontzua, ez? Egia da ez duela erreferentirik izan eta horrek bai izan duela eragina ez nire identitatean, ez? Azken azo Euskal Herrian, ez duzu irudi hegemoniko hori betetzen, espatan izan ginen arrazializatu bakarrak edo beltzanan bakarrak. Karo, aurten egon ez praktiketan ibez eskola publiko batean, parean beste eskola publiko bat egonda, eta ziren bi eskola publiko ezberdin. Bazen, erabat hegemonikoa ez, ikasle guztiak zuriak, eta bestean, ematen kriston aniztasunez. Eta nik uste bai dela isla bat arrazakeriarena ez. Osa, jendeak ez ditu nahi behar zinalabak eraman alako eskoletan, jende migratua daudelako. Eta asko hitz egiten dugu beltzatasun. Ez dakit zure kasuan nola bizi izan duzu hori zuk? A ber, nire kasuan ere, zu esan duzun bezala, ni ikastola batera joan nintzen eta arrazializatua zen bakarra nintzen eta orokorrean superondo tratatu ninduten. Egia da, kaletik doazen jende askotan estereotipoengatik komentarioak egiten dituztela edo zure espazio seguro edo zure familia edo ezagutzen zaituzten espazioetan papaten onartzen zaituzte edo esaten dizuten, no eres como los demás, porque zu zara gu bezala, ez? Baina handik kanpo ateratzen baldin bazara eta inor ezagutzen ez zaituen leku batera joaten baldin bazara, eske hor da askotan konturatzen zarean, bai, txinatarra naiz, osea, hor da konturatzen zarenean desberdintasunak daudela zurekin eta besteekin. Etorkizunari begira, zer botatzen duzue faltan? Hezkuntza aldetik, oinarri hortatik aldaketa handi bat egitea. Bebai hartu behar dugula Euskal Herria pizkanaka doala aldatzen. Euskal Herriak ez duela betiko hartuko irude hegemoniko bat, eta eraldaketa hori berazgarri gisa definitu behar dugula. Eta gu bitartean zaretzen jarraituko dugu, ez como que igual esango dugu gari batean energia edo naia, pedagogia bat egiteko espazio batzuetan, edo bestela sentatuko gara gure espazioetan, ulertu dadila, como guk behar dituguela gure espazioak, eta ez dakit, amaitxe izango zaino, Gasteizko gaztetxea okupatzea jende arrazilizatuetaz, eta ez dakit, parrandla ez mixto bat egitea eta buelta eman, tortilla egin, eta batean sentitzea como... Kontzientziatzea denok berdina garela eta denok eskubide berdinak ditugula leku edo egoera guztietan egoteko edo bizitzeko edo izateko. Beraz, etorkizunari begira uste duzuen aurrera pausoak ematen jarraituko dugula? Poliki, espero dugu baietz. Eta lortzen bali badagu gatik izango da. Ez dagoelako iniziatiba bat, edo kompromisu bat, edo... Ez dira ikusten izaten ari garen lorpen horiek, baina kolektibo bezala nik bai sentitzen dute. Osea, igual, gu duela 10 urte sentitzen genuen bakardadea kolektibo bezala, eta gaur egun ikusten esan duzuela, referente gehiago topatu dugun komunitatea alde horretatik nik sentituko nuke. Albina, etorkizunera begira esaten genuen bezala, hezkuntza oso garrantzitsua da ikastetxeetan eta etxeetan. Eta hausnarketa pertsonala, bakoitza bere buruan pentsatzea, zer egiten dut nik, zergatik, zer dauzkat, nondik datozkit, hau dena pentsatu behar dugu.
Albina, bihar Iruñan showa daukazu, ezta? Bai, bihar Iruñan, bai, tailerra eta showa jogurina borobarekin, cariño, ez? Ona, oso ondo. Etorriko zarete? Ba, bihar ezin dugu. Lehen esan dugu, agintzen dizugu egun baten joango garela. Egia da. Bai, joango gara, eta ondo pasako du, seguro. Hartzen dut zenik. Albina Stardust, plazera handi bat beste behin, azte buru hona pasatu eskerrik asko. Berdik, orai arte. Bueno, ez zaitu agurtuko. Claro, orain esan darko nuke, eta gure gonbiatu dira, baina bat hemen dago. Zer ni Albina bialtzen. Bueno, beste biak agurtuko ditugu, Albina. Beste biak agurtuko ditugu gaur. Euskal travestiak izango ditugulako gurekin Albina Stardust eta Arratsaldeon Xarma Leon eta Divina Komedia. Aupa, kaixo, Oso ongi zuekin bikain. Aizue, Zeit Festivalean Euskal travestiak batuko zarete. Hau zer da, Saskibaloieko All-Star partida bat bezala? Bai, ez da lehiaketa bat, bakoitzak bere talentu erakutsiko du, baina horre hongo gea denak atope. Bai, bueno, denak, esan behar dago, bai, hainbat artista kanpoan gelditzu diela zoritxarrez, baina ez garetanak abiruten, urtenetan. Hori ere seinale ona da, izango dira aukera gehiago. Aizue, izarren alfombrak gorriak izaten baldin badira, zuena zer da, ostadar kolorekoa edo? Aike hortera. Bai. Bai. Nei edozein gauza jartzen diatu lurren eta ondo desfilatzen. Bueno, ikusi duzu, gaurko oso koloretsua, oso ondo pasako dugu eta bereziki oso interesgarria izango da gaurkoa iragarkiak eta berehala Albina Stardust, Divina Komedia eta Xarma Leone. Arratsaldeon berriz ere hementxe gara eta ari gara, azken prestaketak egiten zuei gaurko zer, gaurko showa? Gaurko showa prestatzeko, horixe bera. Momentuz, kafe usaina badugu gure 3 gonbidatuek kafea hartu behar dutelako. Ana Goitia, arratsaldeon. Arratsaldeon danori. Apana, gaurko izango da kafe goxoua. Goxoua, itzala. Gaurko izango da gaurkoa. Zeit Festivaleko 10 euskal travesti ikusiko dira hoiek festivalean, baina gaur hemen hoietako 3 gonbidatu ditugu. Viva Albina Stardust, Divina Komedia eta Xarma Leone, viva euskal travestia! Zer poza? Hau da glamurra gaurren. Zer modu zaudete? Oso ondo. Oso ongi bai. Albina Stardust, Xarma Leon eta Divina Komedia, poza handia da guritzazuek hemen izatea. Bakizu hemen Euskal Herrian oso zalea garela kilometro zero, bertako produktuak eta bar. Albina, travestietan ere hori aldarrikatu behar dugu? Noski baiez, badirudi, estatu batuetako travestiak, edo zakin dugu travestiak direla askoz zoragarriagoak, eta gu ere gara super zoragarriak. Hori noski baiez. Zeit Festivalean, 10 izango zarete, gaur hemen horietako 3 zaudete. Nola sortu zen ideia hori? Zeiten parte hartzeko ideia hori? Bida, ni naiz nahiko berria untan, eta izan dena Albinan gauza. Beak deitu ziten, esan ziten, oie, nahizu etorri, izan behar dela show zoragarri bat, eta izan bat travestikin, me lo monto, vamos, super. Orduan, Albina dela zuzendarie, eta hor gare, abertze... Eta ezin izan zenion ez esan, ez da? Noski, gainaz hasi nintzen ni hosten, nire lehenengo gauza izan zen alo, informazio gehiagi, baina... Divina, jendeak etxean ulertu ezan, zer da drag show bat? Aiba, baina pregunta. Drag show bat, drag ikuskizun bat da anistazunaren eta postazunaren ospakizun bat, ¿cómo te quedas? Gare artista oso multidisciplina, así que egia esan, drag show bat definitzea oso komplexua da, porque bakoitzian aurkitu dezakezu gauza guztiz ezberdin bat. Hori da, baina beti ikusiko dugu kolorea, brillia, fantasia eta mezua, hori noski. Zeit Festivalean ere bai, zer da ikusiko duguna, Albina? Ikusiko duguna da drag artista ezberdinak eta draga egiteko modu ezberdinak. Kolore asko, luma asko, brilli asko ere ikusiko dugu, baina hori draga egiteko modu ezberdinak. Baina festival osoan zehar banatuta edo pildoratan, ez da joango zarete? Hori da, gu joango gara kontzertu batzuen artean eta ingo ditugu 10 minutuko 3 show. 10 minutuko 3 show. Ondo. Bakoitzak edukiko izango duzu ez zuen showa, ez da? Hori ari zarete dagoeneko prestatzen? Bai, izan behar die show individualak, bakoitzak bere talentu edo eskaintzeko daukena erakutsiko da. Eta ni adibidez ja prestatzen nau. Bai?
Bai. Orain hasi zuzendariaren egiten, ez Bai. Nos tiene así. Ez, bai, nau agujetakin, ez dut esan behartze egin bardeten, baino hartu behar de tradizioa, eta travesti puntu bat eman, giro bat, tradizioa berritzen behar dalako, eta... Bueno, eman diguztu piztu. Bai, baina horrezten. Divina, zuk baduzu zerbait kontatzeko? Nik beste pista bat eman behar dizuet, dala, ez dauko dala agujeta batik edo. Bat edo. Takoirik gabe aterako zara? Ez, hombre, hori beti egin behar da, baino nik beti daukote filosofia bat dala gutxieneko esfortzuaren filosofia. Hortaz, ni oso farragarri eta oso xarmagarria ongo naiz, baino oso eroso ere bai. Albina, Amar, bai? Egiteko modu ezberdina. Hemen gaude guapak eta hemen dago divina. Claro. Denek lekua izatea, ez da? Nola izan da hautaketa hori? 10 izango zarete, Zeit Festivalean. Hautaketa kastin bat egon da, Albina? Nik aukeratu ditut, egia esan. Nik aukeratu ditut, eta... Kastinik ere ez. Ez, kastinik ere ez. Nik aukeratu ditut, eta egia esan aukeratu ditut. Ba, begira, nire eskatu zidaten Euskal Herri osotik, baina, bueno, ez dut lortu Euskal Herri osotik etortzea, baina bai Bizkaia, Araba, Gipuzkoa eta Nafarroatik bagoaz, eta gero ere argi neukan Euskararen presentzia oso garrantzitsua zela, beraz, Euskaraz egiten zuten travestiak eta baztokaten preferentzia, ez? Orduan, ba, horra aukeratu nituen, ba, bueno, aukeratu nituen Xarma, Divina, Jogurina, Boroba ere egongo da gurekin, baina baita adibidez nire aizpak Donatella, Mani eta Susi Pusi ekarri bar nituen, gero ere ekarri ditut Maruxak, direla Mendillorrekoak zoragarriak, Bizkaiatik ere dator Aurazin, Gazteiztik dator Celeste Poliester, Euskal Herriko leku ezberdinetatik aukeratu ditut, eta gehien bat Euskaren presentzia oso kontua izan. Eta konturatzen zenbat dauden, ez? Zenbat zareten, azkenean. Asko. Zertutan ez gauzo ituta, baina asko zarete. Talento asko dago eta oso gertu. Bai. Gero eta gehiago. Xarma, gero eta gehiago? Bai. Nola dago panorama, orainari garela hortaz itzen? Ba, a ber, nik ez dakitaz asko, ze oain dala gutxi hasi nintzen, oain dala urte bat oingo do maiatzen, orduan ni nahiko berri naiz, eta igual behaien ikuspuntu da garrantzitsuago da. Igual zare panorama honen parte, Hoi da, bai. Antera honen parte. Hoi da. Referente gehiago dauz, ez? Bai. Gero eta gehiago ikusten da, orduan gero eta referente gehiago. Albina bai, bueno, Jogurina horregonde urte askotan, baina nik uste azkenean jendeak gehiago animatuko dela, erreferenteak badauzko. Bai, eta nire ere garrantzitsua da, zen niri joguk gauza asko erakutsi dizkit, baina berak erakutsi zidan oso garrantzitsua dela drag berriei ere lekua ematea, eta beren, ez? Eta adibidez nik, Divinarekin, Xarmarekin saiatu naiz, bere ere espazio ematen, ez? Arte eta drag artista ezberdinak ikusteko, ze drag egiteko modu bakarra ez dago. Eta zuzendari artistiko bezala, Zeit Festivaleko showa prestatzerakoan zertan inspiratu zarazu? Ez daki, ez handia izan dut, ez daki zertan inspiratu nahi zen egia esan. Nire nuena zen hori, bakoitza bere momentua izatea, eta gero inspiratu naiz pixka bat, RuPaul's Drag Race programan egiten duten dinamika hau, ez, adibidez, binakateratzea, eta lip-sync battle, ez, playback, lehiaketa bat egitea, eta, bueno, hori ere pixka bat ikusiko dugu. Bueno, Divina, kontua da, Zeit Festivala oso festivala handia dela, Divina, zuek bertan izatea garrantzitsua da. Bai, oso garrantzitsua da, eta oso berezia, hor dela beste kriston artisten maila berdinen jarri izana, porque gare, como kartelaren erdia, gare gu bakarrik, eta horrek ilusio mordoa dituzta. Zein ederra izango da, kriston ederra. Zuek, baduzue kontzeptu bat, ama alaba deitzen diozuena edo, eta zuk aipatu dituzu batzuk, ezta, Albina, badituzue zuen amak edo norbaiten alaba kontsideratzen zarete? Ni daukete, arbol genealogiko guzti. Gure kasuan nahiko zaila da hori justo markatzea, baina bai. Bai, dauket Jogurina Boroba, dala Mona Molona, eta dauzket hemen nire ama dragak, osake... Bai, da pixka eta raroa, zegero adibidez nire Divinaren ama. Bai? Ama eta aizpa eta nobixina. Bai, orduan, a ber, ama esaten dugunean da, bueno, hori saiatzen garenean drag berriei, parkatu, mila esker. Saiatzen garenean drag berri, beren lekua ematen, edo laguntzen, edo gauzak erakusten, baina gero adibidez ni Xarmarekin gauza asko ikasi ditut ere, orduan, beti ari gara elkarrekin ikasten. Divina, zu gainera komedia ikuskizunak egiten dituzu. Euskal Herrian drag komedia egiten duten asko zaudete? Ba ez dut ino ezagutzen. Bueno, Jogurina Boroba kategorizatu dezakegu komediante bezala. Eta ez dakit, adibidez Las Felinien ikuskizun baten kristoneko barriak bota dituzu, eta ia drag show edozeinetan egon behar da humorearen panorama, baina dela stand-up monologo bat mikrofonuarekin
Euskadi mailan, ez dut izan nahi hola esklusiba, baina uste dut lehenengoan atzela. Lehenengoa bakarra. Zureak. Eta hobiena. Bai. La muerte de la comedia, du izena zureak. Kontatuko diguzu zer kontatzen duzun eriotzarekin izango du harremanen bat noski? Ja, bakarrizketa eriotza, ez? Edo komediaren eriotza. Komediaren eriotza, baina komediaren abizen da. Orduan, guk ginuen kontzeptu hau azteko, nire lagun Maider Lazkanok eta nik, non eraiki ginuen kartoizko kristoneko hilkutxa bat, eta ni sartu nintzen esenatokian honen barruan sartuta, eta, klaro, horretik atera genuen eriotzaren kontzeptu hau guztia, non, nire estetika beti da pixka bat da Dracula ostratu. Ikusten da zuen ez, nire izugarrean az batzutan, eta guztetan jatolako sustuak eitzea. Eta hasi ginen honekin, baina orain hilabeteak pasatzen diren einean goiaz tematika saldatzen. Adibidez, lehenengoa izan zen eriotza, bigarren izan zen urte berria, porque esan urtarrian, eta hilabetero dauku como kategoria ezberdin bat. Albina, nolako humorea dauka adibinak? Zaila. Divina oso inteligentea da, eta Divinaren komedia da beti zoragarri. Eske mundu guztiarentzat da, eta mundu guztiak egingo du Divinarekin. Hori argi dago. Zer da, bakarrizketa azidoa, serioa da? Bueno, ez naz munduko pertsonaik goxoena, igual, baina saiatzen gare beti errespetuaren konnotazioak baloratzen, porque batzutan jendeak oso askar lezetu duen, honi haukot humore bat oso beltza, honi haukot humore bat oso polemikoa, eta bakarrik da ez kontuan nahi, ez natokiaren gainean, eta ez zentzuenean. Horixe, ni saiatzen naiz, ez erortzea horrelako txaskarrillo errazetan, eta horrelako, bazkenian injustizia sozialen inguruko humorean, porque oso zaila da horren inguruan humorea egitea, oso asunto iluna baita. Orduan, ez badakitzu ondo egiten, ez egin, da nire holkua. Oso, ongi, Xarma, esan bezala zu hasi berria zara, orain dela urte bete, gutxi gora bera, noiz eman zenuen pausoa, nola? Ba, ez dakit, nire ustez prozesu asko eduki ditut, Jogurina Borobakin nintzen, elkarrizketa bat nion unibertsitateko lan bateako, eta gero etorri ziren Albina eta Divina ordizia, nire herria, eta hor bertan eman zuten show bat, eta baita elkarrizketa unien, eta hor galdetu ziten Albinak. Zuk dragen hasi nahi duzu? Eta nila etxen egiten nun, ez nuken pelukaik ez ezer, baina hor txasin nintzen. Orduan, Albina eta Jogurina dauketa besti bat Tuli-Tuli. Guk ere Tuli-Tuli egiten dugu. Hit mundiala. Orduan, gonbida utziaten naiz etorri bideoklipa grabatzea, fondon ateratzea, eta hori izan zen nire lehenengo aldie drag modu. Tuli-Tuliren bideoklipen agertzen zara? Bai. Aurrengoan hobeto begiratuko diogu. Aizu, eta ze adierazi nahi izan duzu zure drag identitatea sortzerakoan? Ba, ez dakit. Denak nahi duna erakutsi ez, aniztasuna, gero nik baita asko jolasen dut generoarekin, ez da androgino, baina baita nahi dutin lukak igual bigotarekin, edo erakusteko draga ez dela bakarrik femeninoa, eta politia, eta dragaiteko erasko daudela. Eta gero hoi esan detena lehen, zeiden ningoetela show bat, eta hor nau pixkat murgiltzen, aber nola sartu daiketen nire talentu hoi edo, dragen. Albina, Iruñean Luma Travesti Festivala ere antolatzen duzu, Bai, bueno, joan den urtean egin genuen, eta bakarrik esango dut lanean ari garela. Bigarren edizioa dator. Eta noiz den edo... Lanean ari gara, horutziko dugu. Bueno, guk esango dugu, iaz dozenaren bat edo elkartu zineten, hori esan daiteke, ez da? Amaika. Bai, amaika. Joan den urtean amaika elkartu ginen, okerez banago, eta urten baldin badago, 12. 12, ikuste... Jazta. Hasi zara pixka bat gehiago esaten. No, jazta, ez dut gehiago itzegin. Baina, Albina, horrelakoak oso garrantzitsua dira. Bai, oso garrantzitsua da elkartzea eta elkarrekin gauzak egitea. Erakusteko hori Euskal Herrian ez garela, ez bi, ez hiru, baizik eta pila bat garela eta zoragarek garela denak. Bai, baina noiz izango da, Albina? Ezin dut esan. Udan, eguan, udazkenean. Xabi, mesedez eta favorez, Egongo da. Horutziko dugu. Apuntatzeko da, agenda. Itzegingo dugu aurrera gozeni ostiralera etortzen naiz, kariño. Eta behin iazkoa egin ondoren, sumatu duzu iazkoak zer utzi du? Zuen inguruan, zuen lagunengan, zuen aizpengan zer utzi du iazko festivalak? Gehiagorako gogoak, ez? Bai. Uste baietz, izan zen emanaldi ikaragarri bat izan ginen 15.000 pertsona publikoan inguru. Edo gehiago. No, baina izan zen evento bat oso handia gure Euskal Herriko kilometro zeroko talentuarekin, Euskolabeleko okelarekin egin jakoa.
Eta jende asko bildu zen eta ilusio asko egon zen odelako kausa batengatik. Ni publikoan ninguen bakarrik eta ia negarro zen nintzen. Luma gorri oliaskoa izan zen. Horixe da. Ana Goitia, hartuko dugu orain. Kafetxo bat hartzen irurokin, bai? Pasatuzte? Bai. Haze festa. Baina gaur irukin, Normalian bi, eta horregaitik aldatu dugu ziloia eta sofa jarri dugu zuentzako. Zuek kaferik hartzen duzue? Denbora guztian. Gozaltzeko bi aldiz. Bai, behar duzue. Albina, zuk ere bai, behar duzue. Soja esnearekin bai. Jarriko dizue joan moneiz hitz egiten eta jartzen ez daukat astirik, gaur hainbestekin soja esnearekin bakarrik hartzen duzu. Bai. Osea, hori edonun ezin duzu hartu, osea, kanpora basoaz, Donostin edozein tabernetan ez dute jarri. Bueno, bai, gaur egun bai, leku guztietan badute, bai. Bueno, nik badakit gaur ez daukagu denbora askorik, zagaina 3 zarete, eta zuzenean joango naiz argazkietara. Ai ama, 3 baina zeit, gaizki ala? Ez, hasierak beti izaten die turbulentok. Hasiko naiz zurekin. Pues venga. Argazkitxo bat ekarri duzu, hitz egin dugu estan bat hori buruz, ikusiko dugu zure argazkia, ondo iruditzen mazaizu. Orain egon gara hitz egiten ez, open edo stand-up horretan, monologoa egiten, nik uste hori dela, nik ezagutzen dudan leku bat da. Despotor, esango nuke dela, Bilbon ez? Horixe da, hori egin behar dugu, orain apirilean. Hau da nire opena, hau argazki hau da nirea. Hori da? Zurea da? Nirea da, hau da txintxarri da bernan. Bale, hau da txintxarri, zuk hor egiten dituzu. Hau izan zen, argazki aukeratu izan zelako La Muerte de la Comediaren lehenengo emanaldia. Bale, Ane Lindane eta ikusten ari gara hortxe. Hori da, etorri zen Ane Lindane dela Despotorreko komika bat, non egongo naiz apirilak bian. Apirilak bian, Bilbon egia da. Bilborroken, larun batean Zeit Festa eta igandean Bilbo inguruan emateko. Eta zaitik aukeratu duzu hori, argazki hori? Ba, aukeratu dut izan zelako oso berezia niretzat hau zabaltzea eta honekin astea nire lagun Maiderrekin dela guzti zizkabean dagoena. Eta gombidatu ginuen Ane Garazi, eta bestia izea dela uste dut jazta goratzen. Eta super urduri eta super beldurrekin geunden, eta oso ondo joan zen. Eta hori ospatzen, ez? Ni joan beharra daukat, esan zenidan, eta hurrengoan pungo naiz nire bai, nire bakarrezketarekin. Xarma, zurekin goaz. Bai. Zuk ze argazki polita ekarri diguzu. Bai, iruditzen, bai. Zergaitik ekarri diguzu argazki hori? Ba, bai, dale. Zoragarri zaude. Eskerrik asko. Bale, niten dut nire lehenengo aldiz Dragen, eta hau izan zen nire bigarren aldie literal, eta izan zen Instagramea egon nun lehenengo argazkia. Lehenengo argazki Bai, Xarma bezala. Xarma bezala. Eta zezan zizuten edo, jendeak zer reakzio izan zuen zik. Ba, asko gustatzen zaien. Jende askorentzat gauza berri izan. Bai, eta adibidez ezakit ordizi, maien edo olako gauza ikustea. Claro. Bai, igual kuadriako Instagraman dutela, esan dute, esan ziaten oso ondo, no seke, baina gero behar juntzien behaien gurasoi erakusten, eta gurasok, lo más. Ziefa número 1. Zenta izan behar erreza, bai izen aukeratzea, edo bai identitatea edo zure luka, ez? Ez da izango erreza. Ez, baino... Non inspiratu zara edo? Nik laguntza eukinu noi, jogurina boro bakin egon nintzen zesan ziten behak, jogurina hundia. Eta horren ginen bik brainstorming total, eta zen nire izena etorri zan, Euskaldun puntu bat eman nahi nion, nire izena, eta Xarma etorri zaiten, zen nik beti esaten dut. Polita Xarma, Bai, ez da. Ni ez dela. Horregatik nire izena. Xarma daukazu. Ez da, hoi da, kuadrian beti esaten nun, badu bere Xarma. Eta horren horregatik indun klik. Eta gero Leone abizena edo, da nire Amonan gatik. Amonaren gatik? Bai, Leonor deitzen da, eta da Amona Leo. Amona Leo, eta berak zer dio? Bea, vamos, beak ez daki ondo hitz egiten, arrazo bat, baina, vamos, ikusten egiten bakoitzen negarrez hasten da, eta ke guapa mi niña, musu. Bai. Gainera da monísima. Bai, Amona ezagutzen duzu ere. Bai, super bonita. Ba, ze ona, Amonari ez, omenaldi txikitxo hori eta bera hain pozik ez, hain arrogotia. Bai izan zen Albina eta Jogurina eta hauek ezagutu baino lehen hau, ezagutu nun pertsonai travestina. Zure Amona? Bai, ez dakit, ja oso heldu beha da, eta beak beti euki barritu azkazala kolako luze. Benetan? Beti, eta gorrik. Eta ja juten zaionen kolorea, margotu berriz olako azkazalakin, naturalak baina. Naturalak eta ondo moldatzen da. Bai, ez. Bereak dira, ez dirala gaur egun erabiltzen ditu. Unijan egiten ditu. Ze ona, Amona Leo, osea, draka. Osea, danak aurretik, osea, bera da, ze ona. Bueno, Albina, entzun dugu, Xarma eta Divinarena, baina hori ikusiko dugu zure argazkia.
Eta hor argazkia, bueno, izugarria, hor zuk erabiltzen dituzun bezalako egokin, baina hori ezara zu erdikoa. Ez, erdikoa ez ni. Eskerrean agertzen. Hori da, txikitxoena, ni beti txikitxoena. Eta ez agertzen aizela, takoiekin eta dena, baina beti naiz txikiena. Txikiena, bueno, baina zuk txikitik, zu handia zara izatez. Hori bai. Eta zergatik aukeratu duzu argazkia, oso polita da. Ba, begira, nik argi neukan argazki aukeratzerakoan, nahi nuela argazki bat nire aizpa Susipusi eta Donatela Manirekin, zeni haiekin hasi nintzen, duela ja urte asko. Zenbat urte gutxi gora bera? Duela 5 urte atera nintzen lehenengo aldiz. Lehenengo aldiz, bai. Orduan, beraiekin hasi nintzen lanean, eta hau izan zen, egin genuen show handienetariko lehenengoa. Osea, hasieran azten ginen ez taberna txikietxoetan edo, baina hoia izan zen estenatoki batean. Mutilban. Mutilban? Bai. Eta orduan bazen hori super handi argiak eta konfetia eta dena, eta orduan izan zen guretzat super berezia. Gustatzen zaizu, berri, konfetia eta gustatzen zaizu? Ai, eske gehiago, beti da gehiago, más, bai. Beti bar dugu eta konfetia eta ni beti gehiago, no? Lumak eta gero mikrofono hartu, Bai, azkenan mikrofono bat, cariño, luma garrantzitsuagoak dira. Dudari gabe, gaina eman dizute beste bat. Bueno, eta nik hiruroi nahi dizuet galdetu, noiz konturatu zinaten, benetan draga nahi duzuela izan? Edo igual, txikitatik ja izan duzu ez Nik argi daukat, travesti jaio nintzen. Bentsatu gauza bera, zer astuna nintzen, bai, travesti jaio zinen. Ni bai, ni txikitatik banekien. Zen zitzaizkian takoiak eta showa, ni 6 urterekin sartzen nintzen sofatzean, nire amaren takoiekin, eta nire amak jartzen zuen Lady Mermelada abestia. Da, nire abesti favoritatik. Hombre, normal, eta nire ateratzen nintzen hola, txastek direnen showa nire familiari. 6 urterekin, ezken nik argi neukan. Bai. Ondikan izan da berdina. Eta horrein du, bai. Egunen baten hemen sofatzen. Oso ongi tirapo. Eta zuek noiz? Ba, beira. Lina, zuk nola? Nik banekien gustatzen zaitzaidala asko, draga, eta ikusten nuen, eta tal. Eta niri beti da nik gustatzen zaitezkoak eszenatoki bat. Morrogo bat, eszenatoki bat. Eta orduan, bai, dosi, ez? Eta behin ateratzaion Albinari show bat arrasaten, eta ni arrasateko izan da, esan zen nidan, ez? Eta ni bai. Eta fan nintzen, a ber, que pasa? Eta hor probatu, eta... Eta izugarri ondo joan zen. Edo nor izan leikedra. Nik adibidez, keston inbedizen moten azuetan, nik beti zen dut, nik egunen baten, benetan nahiko neuke. Nahi duen, edo nor. Benetan esaten dut. Zazbidean erdixan, ja, traje honekin zaz superguapa. Bai, ez da. Zaila bider, ni beti nahi izan dut, benetan, baina egunen baten... Ez que draga edo non dago. Guztik egiten dugu draga moduren batean edo bestean, ez? Azkenan gona bat jantzea, edo belariteko jantzea, edo hilea moztea dena delakoa dena da draga azkenean. Niri ematen ditu miria gaina zure bezala, gaur hiler alrosakin ator, bihar, eta nik peluka jarri eta... Ez ki, hilordak erabili behar ditugu gizarte. Baiet, Ze politak dira hilordak, beharrezkoak dira, noski baiet. Borrekin geratzen gara, hilordak beharrezkoak dira, gizarten normalizatu behar ditugula, eta mila esker izan da placer bat, ez kafe hartzea, hitz egitea, ze kaferik ez dugu ez dugu hartzea. Eskerrik asko, benetan. Mila esker, gero hartzeko dugu bat, bai, mila esker. Bango gara gure... Venga, ba. Ui, que me muero. Bueno, ze ondo. Bai. Fantastiko. Hace argazkia. Un miedo esta cola. Argazkia zen eukan, Bai. Eta argazkia edera. Bueno, esan dugu Zeit Festivalean, 10 draga arituko zaretela lanean, showak egiten, gaur hemen 3 zabete, baina guk gehiago ezagutu nahi ditugu. Celeste Poliester, arratsaldeon! Kaixo maitie! Hau, arratsaldeon, ongi etorri Celeste. Aizu, zut nola aukeratu zenuen zure izena? Nire izena, pues izan zen, ni ateratzen nintzelako festa egitera Gasteizen peluka urdin batekin. Eta, bueno, pues urdina zenez, pues Celeste. Eta Celeste geratu da. Eta poliester jaizten dudalako dena poliester dena. Gora poliesterra. Celeste, hemen ditugu zure 3 lagun, hemen daude Albina, Xarma eta Divina. Zer moduzkoa dira, nolakoa dira 3 hauek? Hauek dira nire aizpak eta asko maite ditut. Gogo asko dauzkat zein festivalean Xarma gehiago ezagutzeko, ez garelako hain ondo ezagutzen, baina oso ondo ibiliko gara, oso ziur nago. Eta ari altzara zure showa edo zure ikuskizuna prestatzen, Celeste? Bai, asko, nik bai dauzkat agujetak, bai. Pista bat eman dezakezu? Bueno, bakarrik esango dut
sorginak egongo direla. Gainera, bat baino gehiago. Aizu, eta zuzendaria zer moduz ari da zurekin portatzen? Gogorra ari da izaten, ala dena ondo. Ez, oso ondo, oso ondo. Laguntzen ari da asko, izan da zoragarria. Galdera guztiak erantzun ditu, dago gurekin, dena, denarekin. Albina izan da, jefa zoragarria. Ondo, Albina. Zuk itzaldi batean ezagutu zenuen Albina, ez da nola izan zen hori? Bai, ni ezagutzen nuen Instagrametik eta Iruñako travestiak zirelako eta joan ginen itzaldira eta ni oso urduri nengoen eta ezagutu nituen famosak zirela bezala eta ni kaizo, ni Celeste, nola zaudete. Eta hortik aurrera Albina asko lagundu dit, bera esan zidan beraiekin manifestaziora joateko eta ate asko ireki dizkit. Iruñako arrotasunaren egunean travesti asko hasten dira. Hori da azteko eguna. Bai, ez da? Hori da, nire lehenengo arrotasun eguna. Egia da, bai. Urtero da lau edo bost gehiago, bai. Beraz, dago roitura bat. Albina, zuri zer iruditu zitzaizun Celeste, ezagutu zenuenean? Pues Celeste da maravilla bat. Ez da, gainera da pertsona superpolita, super goxoa, ez da zoragarria Celeste. Bai. Albina, Celestek esan digu beti alai eta ideia honekin aritzen zarela, zuetzen aserretzen? A ber, batzutan bai, baina, aserretu nez aserretzen, baina, batzutan serioago, badakit ere serioa izaten. Izan behar da, errazoia duzu. Eta beste berazit travesti berean eukitzeko aserretu egin behar. Hori da. Eta Celeste, esan diguzu baita ere, Divinaren umorea ere oso gustoko omen duzula, zergatik? Ni asko. Umore hori, negro hori asko gustatzen zait. Asko gustatzen zait. Eta Divina, niretzat da, asko gustatzen zait. Bere umorea eta bera den bezala. Celeste, zer moduz ikusten duzuzuk Euskal Drag sarea momentu honetan, nola dago? Ondo, oso ondo. Nik uste oso adiskideak garela, familia handia egiten ari garela, eta nik uste gaudela leku askora heltzen. Orain Sei festivalera, Lumak festivalarekin, nik uste lan oso ona egiten ari garela. Nik uste. Celeste, Poliester, eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik, plaster bat izan da. Eta ondo pasa, lan asko egin eta ondo pasa. Eskerrik asko. Ona, Zeit Leste. Horrein jolas egin behar dugu, zagi presa beten, baina Jon Garate presago. Zirtzart, arratsaldeon, Jon! Apa, arratsaldeon! Prestal zaudete, zure bai? Bai, beharko. Bai. Bale. Ba, hemen atrila behira gaurze polita prestatu ditugun eta zuek ere bai bi taldetan banatuko zate zein izango dian taldeak. Ba, hemen jarriko zate Maialen, Xarma eta Ana, eta hemen Xabi, Albina eta Divina. Tope, Lanera. Oso toke karri. Ai, Xabi, bete elkarrekin, bete elkarrekin. Bai, noski bai. Arratsaldeon. Azingo gea, Zir, Zart, hau da leia bizi-bizia, Maialen eta Xabi, zuen liga nola da, errepasatu berdeu, lehen da bizi, grafiko egin deu, sartu, Maialen, oso ondo hasi zinean, azken aldean, geldixe marzabiltza. Xabi, beira zuria, ze ondo, beira, azken aldean, gora. Zuen laguntza behar dut, Bai, eta mazazpida, oin arte, zuek nola zoazten, Bai. gaurko partida, faltazaigu gaur ze gertatuko. Tarteak ondituko dira, txikituko dira, ikusiko dau. Rafaga, Zirza! Lehenko proba izango dau, abestien proba izango da. Aiama? Bale, jarriko ditugu abesti batzuk lehen da bizi. Xabi, zure taldeantzako, zuretzako, jarriko ditugu 30 segundutan 10 abesti. Entzun, eta gero, memorizatu behar dituzue zein entzun dituzuen, zein kantadian. Lehen da bizi entzun, eta gero, kontatuko ditugu zenbat asmatzen dituzuen. Prest? Venga, sartu kanta favorez. Lehenengo, zut bigarrena, Geratu bigarrenarekin eta bizgarrenarekin.
Ja, ez kontau. Ez. Urrengo, vale, oida. Vale. Bueno. 30 segundutan 10 abesti. Zein 10? Un pasito pa'lante. Maria. Noelia. Bat, bi. Sentipekenak askatu. Hiru. Celebrate Oskorri, izan dugu. Oskorri. Bad Romance. Bai. Bad Romance. Sei. Mil rosas para ti. Lady Gaga. Esan dugu. Esan da dago, bai. Eta... Zazpi. Lanto. Araba esan dugu. Bai. Gatibu. Bai. Bai, azke maite. Gatibu, baina ez. Eta, listo. Oso ondo, 8 asmatu dituzte. Zian, Ricky Martinen Maria, Bagare, Gontzal Mendibilena, Celebration, Furra, Gugeugaren AETS, Noelia, Azke Maite, Rosas, Sentipenak askatu eta Bad Romance, Lady Gaga. Oso ondo, amaretik 8, oso ondo. Eta oin zuen txanda da, bale? Berdina ingo dugu. 30 segundutan beste 10 abesti entzun. Sartu. Vale. Baby, I got a feeling. Bereziki, poli. Ai, ama, Venga, bat tuli-tuli. Tuli-tuli bat. Bai, bat. Babylon. Bi. Salvame. Hiru. Maite zaitut. Lau. Orioko... Gora oriotarra. Bost. Bulegona besti bat hor badau. Bai. Izenburuen. Bai, ez erresta berdina, ze. Oso ondo. Zen gehiago, pilo bat egon dira. Ez que oso zarra Listo. TikTok. Azkeneko aukera. Ez gehiago, jakin berdu, hombre, pilo bat egon dira. Bukatu garrer. Listo. Vale, bai, zazpi. Levantando. Ez da urrigorrik hemen. Erantzunak zian, levantando las manos, ez erresta berdina, Rivers of Babylon, maite zaitut, amaitu baino lehen, Salvame, Shakirana, Aigota Feeling, Tuli eta Balearin bertsoak gora horiotarrak esan bezala. Ondo, markada jo, Vale, hemen ez dugu ikusten, baina, zazpi eta 8 asmatu dituzte. Urrengo probaragoaz, Rafaga, Zirtzak! Publiko bat! Bale, oain, zue, Xabi, Ana eta Maialen inoiz drag queen izan zeate? Ez. Ba, gaur ikusiko dugu nola izango zinateketen. Bai, argazki montaje batzuk egin ditugu, drag queen batzuei zuei arpegia jarri diziogu. Galdera da, asmatu berde zuena da, azpiko jatorrizko argazki hortako drag queena euskalduna dan edo ez? Bale? Eta eskuak atzean pulsagailokin ibiliko gara. Nik bat bitero esan dakoan, eman, horrek erantzungo du. Beti eman. Lehenengo argazkia sartu, oindik ez eman, Xabi, itxoin. Barkatu. Bai. Zu, Xabi. Asmatu bizala. Galdera da. Azpian ez dugu ikusten, sartu meze rotulua. Galdera da, Xabi, euskalduna da drag queen hori egitazkoa edo ez? Bat bita esango duzu, ez da? Bat, bi, eta hiru. Eta? Ez dakitzu, Buker eretzen dezakegu? Noski, baiet euskalduna da. Zein da, bakit? Jogurina boroba. Erantzuna? Oinez da, te imaginas. Oso ondo. Bigarrengo aukera tingo, eskoa berriro batzean, eta sartu argazkia. Me encanta. Superrondo beratzen. Ana, zuze argazkikoa, baina jatorrizkoa euskalduna da edo ez? Bat, bi eta hiru. Hor dago. Ni diot ezen. Ez da. Ez da hori... Esango entzuina. Ez izena ez dakit. Bueno, ez da. Berak badaki. Rupol, hau da. Sartu mesedez erantzuna. Bai, oso ondo.
Ja badaukat Luka. Bai, Luka. 3 puntu baliotu galdera hauek, zuek 3, eta azkeneko aukera. Bai, beraiek lehenago mandiote aurrekoan, Eta bat bita 3, eta... Bueno, venga. Azkeneko aukera. Bai, pelea. Maialen, oin zure arpegia ikusiko da. Bai. Txartu argazkia. Asi hormazare ere mateu, baina ez da, Neraita ematen dut. Bai. Vale, euskalduna da edo ez. Txoin, bat bita 3. Bada euskalduna. Bakizuen orden? Aura sin. Aura sin, hemen? Oso fin, sartu erantzuna. Bai, nik hau. Aura ere gongo da gurekin, ez daitezte. Eta RuPaul, bai. Bueno, 3 puntu hauek ere zuentzako, nola geratu da guztira. Hartu da azpian. Bueno, lasai. Bai, kalkulo egiten nahi geha, Igual zira bazik. Bueno, 14 eta 10. 4 puntu batik, behi edo joazti aurretik. Lasai, azkeneko probara goazelako, eta azkeneko proba 5 puntu balio ditu. Presaudete? Bai. Rafaga, Zirzar! Publiko bat! Hementxe, galdera doratua, honek 5 puntu balio ditu. Beraz, hau asmatzen badezu, 5 puntu gehitu, ez badezu asmatzen 5 puntu kendu. Honek irabaziko du guztia. Eskuak atzean. Gu beti gehitu. Gero irabazte bezu, hau da saria, Bueltak ababan hau. Bagoaz. Bat bita 3 esan arte ez eman, Vale. Bagoaz. 2005ko irudiak ikusiko ditugu. Begira nola hon Maialen. Nik 2 urte nituen, no puede ser. Tensio. A ver, ordena jarriko dugu. Xabi eta Maialen nahi da elkarri begira trampazenek egingo. Tensio batean dago. Bat bita 3 esan arte ez errez, Maialen? Superformala gauz, bai. Buruak inola. Venga, Banua. 2005ko irudiak ikusiko ditugu. Zuk xarma 2 urte zen ditu. Zorginen laratzeko azkeneko kapituloko irudiak ikusiko ditugu. Bertan, gure lankidea Mikel Elizegi drag queen bezala jantzizan. Galdera da, Mikel Elizegiren pertsonaia hark nola izena zuen? A. Join. Susi Kutishi. B. Venus Lizune. Edo C. Don Queen Kong. Vale, hau edea aukerak. Susi Kutishi, Venus Lizune edo Don Queen Kong. Elizegik zeinen aintzun. Bat, bi, eta 3. Hortziok. Adinio mondotzo Maialenek, Xabi oso azkarra da. Ba, nitzako adinio mondotzo. Erantzunez, baino emon. Bai. Honek erreza da, oin erantzun. Orain divinak erantzungo du. Ez badezu asmatzen 5 puntu kenduko zaizkizu. Ekipoko lana. Bueno, oso ondo pasa gau, hemen, asko farrain gau. Nire erantzuna da, Susi Kutishi. Susi Kutishi. Vale. Bideo ikusiko dugu, 2005ko irudiak. Elizegik Susi Kutishiren egin altzuen, bai edo ez. Total. Yogurina Moroba. Ai, ama. Gabon Euskal Herria, ladies and gentlemen, zer modu zaudete? Ai, Venus Lizune naiz. Ez ez asmatu 5 puntu gutxiko zentzako, zuek irabazi duzu beraz, markailo nola geratu da guztira 5 puntu bekenduta, 10 batengatik baino irabazi duzue. Eta orain, saria zer irabazi duzuen gaur, jakitea faltada. 6.000 euro. Bai, eta gaina gaurko saria 3 daude eta gonbiatu bakoitzantzako bana da. Orduan irabazi dut. Bai, gaur zuentzako, brillan egunan. Bakoitzak bana, hau egin nahiko ez bada gehiago. Maravilla. Gauza que no la pone. Apa, epa. Esto ya niría. A ver. No sé cómo va. Ona, no, yo te mando. Hola. Tira, Jose. Baino, zerra. Jesus. Hau, festa, hau. Bueno, beraz, zein fest, apirilak bat. Hau egiten dela festa, cariño. Izango da, eta, musikari eta hainbat talderen artean. Zergatik joan behar dugu, zergatik ikusi behar zaituztego. Ba, begira, zeiz festara joan behar gara, ze orokorrean euskeraz egiten diren gauza guztiak baloratu behar ditugu eta apoiatu behar ditugu. Baina zeiz festen,
travestion showra etorri berzarete, hemengo Euskal Herriko travestismoa nolakoa den ikusteko eta ezagutzeko. Bai. Albina Estardas, Xarma Leone, Divina Komedia, eskerrik asko, Ana, eskerrik asko zure. Zuei, Ikusteko zaitezeu. Berdin. Ondo izan, Bai, eta bihar Iruñan gogoratu. Ez galdu. Bueno. Izterrita nago, Maialen nahikoa da, Beste bat ere bai. Hor guztu geratu nahi, Bai, justu. Ari zanbo, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote eta arratsaldeon ikusentzule guzti hoi. Ari, zuk ere pentsatu beharko duzu zure izen travestia. Ez dakit gaurko gaia den, baina, joan zaitez pentsatzen. Bueno, pixka bat Albinak kendu dit, baina Albi izan zitekeen, Albina. Egia da. Albina bi, edo olako zerbait. Ona. Bueno, Ariz, gaur ostiala da gure ikusentzulen galderak erantzuteko eguna, beraz, beste luzapenik gabe, hasi egingo gara. Hauxe da, lehenbizikoa. Hau Paritz. Hau Paritz, guk daukeu ardi bat, artegia sartzen danen bestekin pentsue jatea, beste danak amorrau eta pentsue jatea juten die, eta bea bastar baten gelditzen da, eta ez du pentsui jaten. Eta oain ardik umea indo, eta berdin segitzen da. Zergaitik da pentsuik ez jate ardi batek, oso arraroa iruditzen zagu guri. Erantzun ematen diguzun. Bai, arraroa da. Normalean, beraien apetitua galdu egiten dute, zerbait gaizki dagoenean. Alegia, osasun aldetikan arazoren bat daukatenean, izan daiteke digestiboa arazoa. Alegia, hor barruan eman behar den hausnarketa prozesu hori etenda egotea nola baitere, eta horren ondorioz apetitua galtzen dute. Pentsatu behar dugu, ardiek, hausnarkariek bereziki, beraien ondoeza adierazteko sintoma nabarmenena jateari ustea izaten dela. Halere datu bat eman duzu, erditu berri dagoela. Jakin behar dugu baita ere, erditzeko puntuan ardiak daudenean, gerta litekeela ere hausnarrean toki gutxi eukitzea arkumeak eta honek inguratzen duen umetokiak leku asko hartzen duelako. Horrek ere, jateko gogoa jeitsi egiten du eta dagoeneko ordurako behar aina jan balin badu, pentsua ere luke jango. Erditzetik egun batzuetara, umetokia bere tokira bueltatzen da eta hausnarrak bere tokia hartzen du, beraz itxoitea komeni izaten da ikusteko, ea apetitoa berriro ere berreskuratzen duen. Hala ere, ez da ohiko jarrera edo portaera bat, eta adi jarraitu beharko dugu, beste sintoma batzuk begiratuz. Adibidez, bere gorotzak nolakoak diren, ongi egiten duen edo blokeatua dagoen, ez duen egiten, mukiak dauzkan, ez dituen, alegia bere ondoeza adieraz ditzaketen beste sintoma batzuk bilatuz. Eta deskartatu beharreko lehenbiziko gauza gaixotasun bat izan beharko litzateke. Eta gero, ikusi razio hori ere nola ematen ari garen. Jakin pentsua ezin dela nola nahi eraman eta nola nahi eman. Alegia, kantitate txikitan eman beharreko jaki bat dela, bestela ere azidosi subklinikoak sortzeko arriskua dago, eta honen ondorioz ere, urdaila blokeatu egin daiteke. Badaukazula, zerri begiratu, baino normala ez dela ere, pentsa ezazu, jan egin beharko luke bai. Espero dugu apunteak hartuko zituela, ze gauza pila bat esan dituzu Aritz, oso interesgarriak. Goazen bigarren galderarekin. Haupa, Aritz, zer da hartzai elektrikoa eta zertarako ibiltzen da? Hartzai elektrikoa ni naiz. Jesukriston elektrizitatea daukat eta beti urduri biltzen den hoietako bat naizelako. Baina ni izateaz gain hartzai elektrikoa eta orain serio, bada tresna bat, ari baten bidez, elektrizitatea deskarga bat ematen duena, kalambre bat ematen duena, eta horrela gure soroak, gure larreak mugatzeko balio diguna. Alegia esolak ez dauzkagunean edo eremu bat isteko zaitasunak ditugunean, hartzai elektrikoaren bidez, ari baten bidez itxi dezakegu barruti hori eta barruan dauden ardiek ari hori ikutzen dutenean kalambrea jasotzen dute eta horren ondorioz elirateke eremu horretatik aterako. Hau jarri eta kentzeko erraxagoa izaten da, ez da finkoa izaten, eta guk erabakitzen dugu ze edadura, ze perimetroa eman jango duten, gure ardiek jango duten barruti horri.
ardiak esaten dut, baino edozein abeltzainek baliatzen dugun tresna bat izaten da, bai behorrak, deiak, ardiak, edozein animali barruti batean finko eukitzeko dagoen ari bat izaten da, bateria bati lotuta eta bateria horrek ematen duen karga elektrikoarekin, kontrolatzen dugu animaliek barruti horretan egotea. Bigarren galdera ere erantzun da, hirugarrena entzungo dugu, hauxe da, asteko azkeneko galdera. Hau paritz, behin batean, kaiku baten egintzen duen mamia. Nondik ateratzen duen kaiku hori? Kaikugile batek egindako kaiku bat izan zen hori, gainera bi bazueken aurkeztu genizuen kaikugile hau, erratzukoa da, Jon Dufurrena du izena, eta ja kaikugile gutxi geratzen dira. Honek oraindik kaikuak egiten ditu, gainera oso kaiku onak, baliogarriak, eta badakizue, urkia nola erabiltzen duen, hau ustuz, horrelako zurezko tresnak egiten dituela. Kaikua gainera, gure ondarearen parte bat dela kontatu zigun. Alegia euskerarekin batera bizirik daukagun gure ondari garrantzitsuena eta zaharrena milaka urte omen ditu eta forma horrekin mundu guztian soilik Euskal Herrian agertzen zaigu. Gaur egun, esan dizudan bezala, erratzun egiten da, edo hobe esan da, erratzun egiten du Jon Dufurrenak. Bai, benetan irudi politak ari gara ikusten, nola harri beroarekin esneari erreusaina nola eman zen nion, eta benetan ederrak, Aritz, astebururako ze plan daukazu? Asteburuan gozatzeko plana dauka, Xabi, beti bezala, asteburu hontan gainera jai hartuko dut. Azken aldian gutxi hartu badut ere, hau izango da hoietako bat, eta, eukiko dut zeregin. Zeregin hoietan, seguro, mendi irtera bat eukiko dudala, mendi korrika pixka bat egingo dudala, eta naturaz gozatuko dudala, udaberriak badakizu, ja dagoeneko bere oberena erakutsi digu, beraz aprobetxatu zazu zuek ere, udaberriaz gozatzeko eukiko dugu zer eta nun gozatu, seguro. Baina ezaztu astelenean itzuli behar duzula, Aritz? Ez nahi zahazten eta hemen eukiko nauzue beti bezala badakizue, astelenean kontu kontari bitartean eutxi herriari eta lotu lurrari bibazuek. Eskerrik asko, Ari. Goza bat da jai hartzea, baina gero bueltatu egin behar. Gero bueltatu egin behar du, bai. Orain daukau, orain futbola dago, ezta? Bai, eguraldiaren ondoren? Orain eguraldia eta gero futbola dago, beraz, aukera sekulako daukazue Atletik, Sevilla eta astelenean bi batzuek, emakumeen partida izango da hori, eta astelenean bi batzuek izango dugu, lehenbiziko orduan, bizipozako beste atal bat naizen elkartearekin arituko gara hizketan, bizipoza naizena izan. Eta lehen da biziko orduaren ondoren, bigarren etorriko da beti bezala, eta gonbidatu bat ez, bi ez, hiru ez, lau gonbidatu izango ditugu herri saio berriko lau entrenatzaileak. Ez dakizuela zer den? Begira, astelenean hasiko den lehiaketa berria eta guk xehetasun guztiak hementxe emango izkizuegu lau entrenatzaileekin batera. Orain, eguraldia asteburu onena izan eta ezaztu astelenean itzuli egin behar duzuela. Ongi izan, bibago eta bibazuek! Saiatu nintzen, herria ordezkatzen.